Guko oindala iru urte edo, beste zuzendaritzan nio egon nintzen, egin genduan eskuntza proiektua. Da eskuntza proiektuaren buru bat zan metodologia aldaketa. Guk ikusten dugu hemen irakasleria oso ona dala, jakintzua dala, baina metodologia aldetik apruete betiko tradizionalak. Eta jakituri guztia ikusita gero, ba, pentsaten genduan ba, gelatan zer egin behar dela, aldatu egin behar direla gauzak. Errendimendu gehiago, beste era batera lan. Zegaitxik ez, beste era batera lan egin, ez? Ze, klaro, gaurko gazteak ez dira oin urtekoak. Eta, bueno, ba, orduen, metodologia aldaketa horreri, eutzi jakoen da sartu genduan hezkuntza proiektuan. Gero, zuzendaritzako proiektua egin behar zan, da zuzendaritza proiektuan bere, berdina, bide berdina, egin genduan zuzendaritzako proiektua laburterako, eta lehenengo klausturan, klaustur guztieri erakutzen dut ziren, hause bera erakutzen dut ziren. Hau, da gure, urrengo lagurteko erraminta ere bileko duguna, kable barik, hau sartu behar dugu gelatan, da lortu behar dugu hori. Eta metodologia aldaketa esaten dugunean oso erraza da zer nahi dugun. Metodologia aldaketa da, irakaslea aktibo egoten dana edo dabilena edo dauena, claro, bera ondo dago. Bere saltzan dago esplikatzen, ordu osoan, zai osoan, da beste guztiak bere entzuten. Bera hori ez da nahi duguna. Nahi duguna da alrebez. Nahi duguna da ikasleak aktibo egotea, lanien egotea, eta irakaslea beste papel bat izatea irakasleak. Hau da, irakaslea gidari bat ezin daitela. Eta ikasleak ikasten dauena eraiki eitea. Que vaya construyendo lo que va aprendiendo. Porque sabemos que lo que se va construyendo, todo lo que se construye no se olvida. Y si en la construcción esa somos capaces de crear emociones, pues eso ya no se olvida nunca. Entonces, todo lo que se va aprendiendo lo tiene que ir construyendo. ¿Cómo? Pues mediante trabajos, mediante proyectos individuales, cooperativos. Hasi ginen bilatzen merkatuan, iPad edo tablet diferenteak. Eta hori bakarrik ez, ikusi tabletak eta bizitatu egin dugu zein bat ikastetxe. Espainia egon gara Madrien, egon gara Zaragozan, Santon, egon gara Bartzelonan, egon gara Mozarrateko Bartzelonako metodologiak ikusten. Egon gara ikastola, Lauazeta ikastolan. Eta, bueno, hainbat lekutan egon gara, beste batzuk ikusten ia zelan egiten dauen. Eta gehienak, erabiltzen dabe Apple. Eta, bueno, apurbete bideratu genduenean, nahi dugula proiektu bat, proiektu hori bermatzea ondo ongo dela, ondo funtzionateko dauela, borduen, ez genduen ekidudarik, Apple. Zegaitik Apple? Apple-ek ez da aparato bakarrik. Honen atzean egon behar dugu formazioa. Honen atzean egon behar dugu mantenimentua, honen atzen egon behar dugu, segurua, soporte bat. Eta hau formazioa emoteko, izen behar dira irakasleak benetako perfila edo Apple-eko eskuntzako perfila deukinak. Da hori soporte guztia dauka guk erabiltzen dugun enpresak. Eta oso ondo funtzionatu dagoaz. Zegaitik hau, honek, zegaitik sartuko dugu hau gelan, hau sartuko dugu gelan, honek dekoen baliekide asko bata, estenario diferenteak horrek ematen dauz. Honegaz, alduzu konetatu dezin momentuan, alduzu lortu informazioa, irakasleak informazioa gideatzen dabena, honegaz, momentuan alduzu hartu informazioa, alduzu lanak egin, alduzu proiektatu arbelan, ikasleak aldo proiektatu bere lana arbelan, eta aurkezpena egin, bere lekutik, eta hortik aparte, Apple-ek daukena da, larogei mile apps edukatiboak baino gehiago. Eta horretareko asko datoz ondo. Da gero datoz dugoz beste aplikazio batzuk lanak egiteko, bideoak, egiteko. Bideo asko erabiltzen dugu, ze bideoaz egiten duguna da, lan bat egiten dugunean edo gai bat ikasten dugunean, bideoaz egiten dugu erresuman txiki bat, montaje txiki bat, egin dugun guztia edo ikasi dugun guztia bideo horretan errezen bidu. Horrek esan nahi deu, bideo horrek esan nahi deu, ibili guztiaren erresumena dela. Hori da gure, metodologia aldaketa hori da. Horrek pasatuko gara ingelatatik eta ikusiko duzu ez, jaztasula banamanan, jaztasula ukoteak,
Laukoteak, orain hilabete bakarrik da daroago proiektu honetan, lehenko pausue bakarrik eman duguz, eta bere erresultatuak onak dira. Itxeroten dugu genduzen apaino hobeak. Ze ikusten dugu, ez datuak, datu horik ez dekogu, be ikusten dugu ambientea. Ikusten dugu ambientea zelako dan. Eta ambientea positiboa da, ziur gauz, ambiente positibo batek, emaitzak onak derrigorrez ekarriko dauzela.